Larunbatean 42 urte beteko dira martxoak 3ko sarraskia pasatzenetik. 42 urte poliziak 5 langile hil eta 100 zauritu zituenetik. 42 urte Gasteizko eta Euskal Herriko langile mugimenduaren historia beltzez tintatu zenetik. Zalantzari gabe, Euskal Herriko langile mugimenduan gertakari historiko garrantzitsua izan zen, diktaduratik demokraziarako trantsizioan kokatzen dena. Hemen ikusten da Espainiar estatuak diktadura frankistatik demokraziara igarotzeko fasean zer nolako errepresioz kolpatzen jarraitu zuen langile klasea. Ikasle mugimenduko kideok urtero modura sarraskiaren oroitza eta haien jardun iraultzailean berresteko zita hartu dugu gaurkoan. Honela, ikasle abertzaleak antolakundeak deituta, mobilizazioa burutu da kampusean, indar polizialek errepresioaren bidez zapuztua izan dena. Goizeko lehen orduetatik presentzia polizial nabaria izan dugu, sekreten edota ertzainen patruien joan etorria etengabea izan delarik. Ordu batetan manifestazioari ekin diogu, presentzia poliziala biderkatu eta ibilbidea eteten saiatu dira. Manifestazioa letren fakultatean bukatzera zioala, ertzainak ikasleon aurka oldartu dira, eta manifestazioa eten dute. Ikasle batzuk fakultatera sartu eta atzetik jarraitu dituzte, hauen kontrako kolpeak eta mehatxuak orokortuz. Tentsio uneak bizi izan dira, eta unibertsitatean indarrez sartzetik haratago ikasleak identifikatzeari ekin diote. Honetaz gain, mehatxuak etengabeak izan dira, beldurra zabaldu nahian. Jeikialdiak gogor salatu nahi du ertzaintzaren erasoa eta indar polizialen presentzia kampusean. Onartezina da Gasteizeko hiriaren eta Euskal Langileriaren memoria kolektiboaren aldeko ekimen bat erasotua izatea. Eraso honen aurrean, EHUri gertakizunen inguruan posiziona dadin exigitzen diogu. Ertzainen erasoa berriz errepikatu ez dadin. Horretaz gain, inoiz baino ozenago dei egiten diogu hezkuntza komunitateari eta Gasteizeko herri mugimenduari martxoak 3ko gertakarien memoria eta bertako langileen borrokan berrestea. Honi erantzunez, martxoaren 3an burutuko den manifestaldian parte hartzeko beharra inoiz baino garrantzitsua dela uste dugu. Orduko borroka oraindik bizirik baitago. Bestetik, ikasle mugimenduaren aurkako eraso zuzen honen aurrean, martxoaren 6an ordu batetan mobilizazioa burutuko dugu kampusean. Gaur indarrez zapuztuten manifestazioa eta ekitaldia burutzeko eta indar polizialak kampusean ez ditugula nahi esateko. Errepresioaren aurrean ikasleok gogor erantzungo dugu, atzoko, gaurko eta biharko borrokan berretsu. Indar poliziala kampusetik kanpora! Gora martxoaren 3a! Gora! Gora langileon borroka! Gora! Kampusetik kanpora!